Arraunketa da, abantari honen bizitzaren zehar lerroa, oso gazterik hasi, eta gaur egun ere tostartean segitzen du mendeardia bete eta urte betera. Ibilbide oroke bezalaxe, momentu gaziak eta gozoak bizi ditu, baina bere ametsak betetzeko lanean jarraitzen du oraindik etenik gabe. Pasai Donibaneko labela du, eta jaioterrian ikasitakoa bertan eta beste zenbait lekutan islatu ostean, etxean ari da berriz ere bere herriko taldearen gidari, eta bere eskutik errekaontzia gorengo mailara bueltatu da. Joseba Fernandez, kaixo eta ongi etorri. Eskerrik asko aurkezpenagatik eta egunon. Joseba Fernandez, arraunlaria, hori da zure aurkezpen txartela. Bai, noski. Ni beste zerren gainetik arraunlaria naiz. Ez dakat nolabait beste era baten definitzeko nahik ere. Naizta azkena 21 urteetan entrenatzaile gisa aritu, irutze zaite ni arraunlaria naizela, beti izango naizela arraunlaria, nire hautzalotik ala izan delako eta beste zer baino gehiago gustatzen zaidalako. 51 urte, eta oraindik arraunlari, oraindik abantari zaitugu. Une honetan, 500 estropa baino gehiago, kasik une jokatuta, ibilbide luzenetako duen tostarteko arraunlaria zara une honetan. Bai, segurazki hortik jongo dira, numeruak, baino azken finean nire bitzitzakin horren lotula sakona duen gauz bat izan da, nire pasiotik urte askotan bizimodua izatea, gehien gustatzen zaidana egitea, uste dut, horrekin nahiko naizela, gero numeruak nolakoa dian eta berdin zaizkit egia esan. 30 hamarkada baino gehiago, traineruan lehiatzen, Joseba, 30 urtetik gora gauza galdatuko ziren hasieratik gaur daino? Asko, goitik bera esango nuke. Eta ja ez bakarrik materialean edo lan egiteko eran edo gehien bat mentalidadean. Arraunlariak ezberdinak gaur egun orduekin konparatuta eta bide luze honetan hainbat momentutan egokitze lana egin behar izan dugu hor barruan izan garenok eta uste dut nire izaerak ere lagundu egin didala beti nahiko malgua izan detelako izaera eta egokitu naizela momentuak eskatze zuen einean ondo. Izaera malgua bai, egokitu bai, baina Joseba berak begi berrinekin ikusten du arrauna ordukoekin alderatuta? Hori aldatzen dijoa, ez? Lehenengo urteetan arraunlari bezala gainera tokatu zitzaidan bizitzea, nire idoloak izan zienekin batera talde barruan eta nolabait amets bat betetzea izan zenua eta gainera garaipenekin eta nolabait hiru honenen artean sartuta herriak garai hartan nola bizitzen zuen ere bai, ezakite gaur egun aldeak kontuan eukita ezakite goi mailako kirolari baten giza, ez? Futbolista edo hauetako baten giza, herriak ikusten zintuan garaiek pasazian eta tostako arraunketak evoluzio bat izan du, beste era batean ikusi behar izan ditugu, behartutak izan geha. Nolabait naiz eta horren besteko garaipen duen kluba eta herria izan da, behar izan dugu, helburuei beste zehatoke bat ematea, beste zehaztasun batzuk eta ere uste dut hori ondo egin dela klubean eta herrian eta gainera bide hortan lagundu gintuen momentu behar badalatz batean bateleren torrera, bateleren sorrera talde irabazle bezala eta uste dut gaur egun eta bizitzen ari garen
bueno, egoera komplikatu edo arrolari faltengatik eta egoera komplikatu hauek diela eta uste dute gure herria beste leku batean daola, ez dela gehiegi aldatu gure egoera arlo hortan, jarraitzen dugu arraulariak sortzen, badaukagu arrobia osasuntxu, mutilen taldea gazte, Bizkarrezurra gazte duela hor jarraitzen du, neskak daude bere taldea berrera ikitzen eta oso itxura onakin datoz. Uste dute, kapaz izan gehala, klub eta herri bezala, nahiz eta momentu honak eta momentu txarragoak bizi izan, gure labelan bitartez eta gure ikuspegian bitartez, egokitzen egoerak eskatzen zuen bezala. San Juango arrobian, ez izinen zu, traineruko lehen da biziko urtetan ere San Juanen, gero etorri zen, trainerubaren hasieran eman zen zatiketa ura herrian, eta zu Donibanekon aritu zinen, garai zail bat izan zenuen abia puntu, baina aldi berean erakutsi zizun, lehiatzeko urratxo hori nola egiten zen, eta urtaiek nola gogoratzen dituzu? Gazi gozo, egoera oso latza izan zen herrian. Imaginatu, hemen arraunketa erlijioa den herri batean, batean olako zatiketa eta familiak banatzea, eta ni familia barruan bizi izan nun hori. Osaba nuen klubeko bazkide sortzailea, uste zela 6. o 7. bazkidea, Kostape bezala, gaur egun ja ez da bereizten zorionez, baina orduan banaketaren ostean bereiz egin zen eta bere lotulari jarraitu zion, mantendu zuen bere lotura klubarekin eta aldiz nire amak eta osabak beste arraularien alde jo zuten, ni jarraitu nun Kostapen egoten, oraindik ere beste urtebete Kostapen egin nuen, baina iritsi zan momentua gustora enegola edo egoerarekin eta sortzen ziren eguneroko egoerekin enegola gustora ikusten nuenarekin eta erabaki nun Donibanekora joatea. Etzen bat ere atsegina. Ni, nire ametsak bete nituen garai hartan, eta alde hortatik, nolabait goxua bizintzen nuen, baina egia zen, kuadrillan ginen 6 lagun, eta 5 arraunitzen zuten Kostapen, eta ni Donibanekon, beste baten bate bazegon hortik Donibanekon, eta nahiz da gure artean sekula olako istilurik ez sortu, etzen atsegina. Gure ametsa zen elkarrekin irabaztea. Eta etzen eman, zoritxarrez etzen eman, irabazi genuen denak, kontxa irabazia gaude, kuadrillan, baino bakoitza beraldetik, eta hori falta izan zaigu, baino zorionez, uste dut izan ginela gaina kuadrillan, herriko kuadrillan, nahiz eta bi aldekoak izan, mantendu kuadrilla beste zerren gainetik ontzena, eta alde hortatik, arro sentitzen geha, baina etzen batera atsegina izan ez. Zeuk, ekarri duzu izpidera, Kontxako bandera irabazteko aukera izan zenutela, zu zeuk, 21 urtekin lortuko zenuen, 85 irabazi zenuelako, nolako izan zenura, Joseba? Odeien gainetik ibiltzea bezala. Hain gazte lortuta, gero beste bi lortu ditu dela beti esaten dut, baina 3 esan dezaket ere baina beste bat nahiz lortu ere ofiziala herriko taldearekin eta nola lortu genuen Orio Haundiarri irabazita eta San Pedro hori irabazita, esan dena borobiltzea, ez? Eta oso egun aztezina izan zen.
Kontxako bandera erreferentzia bada, ez, Tostako arraunketan, baina zuk, esperientzia honak, 95koa, 2008koa izan dituzu, ez horren honak edo, txarrak ere bai, zuk bi altatik eta estatu duzunez, Kontxako bandera izpidiera ekarri eta zer etortzen zaizu burura zuri? Bueno, zuk esatezun bezala denetarik bizi izan dute estropada hortan. Niretzako estropada da. Gainea olako pasioz bizi dudanez, bueno, beti nolabait espero nuen nik ematen niona ere bai, bera ere baten bueltatzea, eta ez dut esaten garaipen kopuruan, baizik eta behintzat, barruan daramazun intentzio ona estroparakiko, ez? Eta, bueno, gora horietan suertatu zait justo kontrakoa, ez? Astillero no participará el próximo domingo en la regata de la Concha. Queda eliminada de la bandera por alineación indebida y la decisión es firme. Esango nuke 2011koa izan zela horre pertsona batzuetan konfiantza izan nuen, bueno, adierazi ziatelako ez zegoela horrekin arazorik. Gero Castrotik ere bai jokaera oso itxusia izan zuten. Beraiek bultzatu zuten guztia, atzea botatzeko naiztanik kaleratu, entrenatzaile bezala momentu hartan, eta ni bueno, nire gogoa eta momentua hankasartze bat izan zen. Hitz batian hankasartze bat izan zen, ni jarraitu nahi izatia. Eta gero hori, fidatuta pertsona horietaz, bueno, egoera oso itxusia sortu zen, eta bueno, oso gogorra, momentu oso gogorra izan zen. Baina beste bietan, nola ditek, Kontxako bandera eskutik kendu, batez ere 2005ko edizio hartan, uste dut hori ezin dela eman. Bueno, hain barruan eramaten degune estropada honetan, eta urteko ekitaldi nagusienetako bat dela Euskal Herrian, olako zerbait ezin da eman. Horrelako egoeran ez detu lertzen zergatik, horren zorrotzak badakit reglamentu dagola eta eta naiz hartuko nolako interpretazio izan zen, baino ondoriorik gabeko zerbait sortzen balin bada estropadan, eta ez dute esaten Pedreñak inungo kulparik izan zuenik orduan, baina horren zorrotza izatea urtebeteko lana atzian dagola, eta hemen Bizkarrean dugula araulariok, horrekin ezin nun. Enun ulertzen inunik inoa, gero ere bai nola eman zen egoera hura, garaile bezala, garailetzat eman gintuzten, eraman kateko, antolakuntzako ontziek eraman gintuzten eskolta modura ontziraino, igo gintuzten ontzira, kontatu zen alderantziz, baina horrela izan zen, segon temporalakin, ordu bete hotza pasatzen andardarka, bueno, hura izan zen, bizi izan dudan, esperientzik potenteena dudik gabe, hau gabe, ja, bandera, garailetzat ematea, eta gero bandera kentzea eskutik, ja oso potentea da, baina beste guztia, ogandik ere gehituta, izan zen ikaragarria. Hemen ari gara ikusten Pedreña eta Urioren arteko gora bera. Epa Iribarra aurrera. Bai, hemen dago Joseba Fernandez, Pedreñako entrenatzaile eta arraunlaria gora igo da, gu gauden lekura, eta, bueno, alkateari lau gauza esan omen dizkio, baina ez diote usten. Debekatuta dago, mesedez. Hola, le llamo yo, por favor. Baja. Joseba, hitz egin nahi duzu eta ez dizute usten, ezta? Bai, ni esango dut niretzako arrauna bukatu egin dela gaur. Gu kanporatu iten bagituzte, niretzako arrauna bukatu egin da. Ni ez dakit zer erantzun. Pila gotzotz egin da daude ja. Dardarka gaude.
Eske hau lotxagarria da. Eta 2018 uste dute izan zela jugarreta bat eta favoritua tartetik kentzea oso erresa ikusi zuten eta netzako hortik juntzen, baina zorionez azkeneko edizio horretan balio izan zula arautegi aldatzeko eta gaur egun ja hori berriro ez dela emango. Orduan, hori ere bai garaipen bezala hartzen dut gertatuta ikusitan eta nola bukatu zen guztia ikusita. Bai, eta gainera uretzen izan, Kontxako banderaren historian, zure eraginez, zerbait markatuta geratuen aldi bakarra, ze urte bete lehenago, 2017ko lehen igandean, indarrean dagoen marka ezarri zenuten, 18 minutu, 53 segundu, eta 52 unen okerrezpaldin banaiz, hori azkarri bili behar da, denbora hori egiteko, egunura oso egokia zen, oso baldintza ona zeuden, oso bare, baina alata guztiz ere, 18-53 Joseba hitzan dira. Bai, eta uste dut, zalantzari gabe izan dudan talderik askarrena izan dela, 2017ko Urdaibaia. Historiarako marka jaun Andreok! Bai, Urdaibaien 18 eta 53! Pena izan zen bandera hori galtzea, gero bigarren igandean galdu genuen bezala. Gehien bat, urte borobil betetzea gindua zelako, dena irabazi genuen. Kontxako rekorra eta ja izango litzake historikoa, ez? Baina, hola eman zen eta horrela ondo dago. Baina, azken urteetan asko hitz egin da azken bi urteetako Urdaibai eta Santurtziren inguruan, ez dira kapaz horta gerturatzekoak ere, ez? Eta gero ni azkenean entrenatzaile gisa zaitu naizela urte hauetan, eta mendik lehenengo garaia pasata geho San Juango entrenatzaile bezala Urdaibaira joatea, eta urte batetik bestea holako talde bat sortzea, eta nola bukatu zen Urdaibaiko abentura kontuan hartuta, asko betetzen nagoen egoera da. Ze temporada bukatu gabe kaleratu gintuztenak, igual pentsatzeko zerbait izan daiteke, eta horren mina handia gintzian egoera 2019koa, agian beste zerbait merezi zuela nik egindako lana eta ez horrela bukatzea. Marka horrek eta horren zaila izatea gainditzea, hor geratzen da momentuz eta betetzen hau gai. Kontxa zaritu gara orain artean Joseba, baina zuk zeresana ere baduzu tekaeren inguruan. Nolako izan zen Euskal Liga, Liga Federatiboak eta pixat bazterrutzi eta Liga berri horretara igarotzea? Ni oso positibotzat hartu nuen hasieratik Liga berria. Oso aukera polita ikusi nun eta eskertzen dut. Mundu guztiak egin duen esfortzua eta egiten duen. Eta gero, badaude gauzak, non iruditzen zaite pauso sakon bat eman behar dela, adibidez, arraularien partaidetzan erabakietan, eta gero zalantzasko daude arautegiko punto batzukin, azken bolada honetan hitz egin da kupoen inguruan. Iruditzen zaite kupoen kontua beharrezkoa dela, kirol guztiak dituzte kupoak. Eta gaur egun ematen du ez daudela kupoak adibidez futbolean, txaskibaloian, baino badaude. Eta, ez dakit zenbat mugatu dezaken kiroloietan kupoen egoera hau, baino gure kirolean ez gea horren beste. Uste dute arraulariak
filosofia batekoak ateatzen dituztela, ez bestekoak. Eta ez balin baditugu zaintzen filosofia hortakoak arrolariak galdu ingo diala. Hori esan da, ez nuke bultzatuko egoera oso latz batera kupoena. Zorrotzetzen nuke egingo. Ez, uste dut beste filosofiakoak ere bai behar dutela bere lan egiteko bidea. Leku guztietan historikoki ez delako eman, biztanletza dela eta arrazoi ugariengatik ez dagoela olako arraunketa runtz bideratuta tradizioa edo ohitura edo eta horrek ez du esan nahi trainerua lantzeko aukera ez izatea. Orduan, bueno, azken 20 piku urtetan liga honen barruan izan gerala eta talde horiek protagonista izan diela eta behar bada irabazleen izan dien taldeak izan dira. Aukera oso garbi izan dutelako bere talde indartsuak eraikitzeko. Bueno, orain batean ezin ditugu erditik kendu. Jendea ondo ulertzeko. Gero dago beste zati bat ekuazio honetan. Dala, arraularien lotura klubekiko. Hau da, deitzen dana formakuntza eskubideak eta guzti hauek. Horrekin nik ez nago dagoz. Behintzat gaur egun dagoen moduan. Eta nik esango nuke beste zerren gainetik arraulariak amater bezala arraunin bar dutela nahi duten tokian. Horrek ez du esan nahi, erakusten dionari bizkarra eman behar dionik. Edo bizkarra emateko errestasun guztia izatea. Baina uste dut, eukibar degula nolabait malgutasun bat. Eta hemen ez dago inungo kontraturik sinatuta. Badaude, agian egon daitezke 10, 12, 13, 15 pertsona kontratua sinatuta, baina beste horren gainetik ez daude. Eta ezin da hori eman. Arraulariak gaur egun bere formakuntza ordaindu egiten dute. Ez da lehen bezala. Hileroko ordainketa badago, gurasoak ordaindu egiten dute bere aurra hemen arraun egin zezan. Bai. Eta ja hori ordainduta dago. Eta nik ulertu dezaket gogorra izan daitekela galtzea arraulari on bat, baina horren gainetik dago amateur gehala. Nik hori esan da, utziko nuke ateren bat horren asko zemalgua oaingoa baino, bueno, behintzat 2-3 urtez, klub batek sortu duen arraulari on bati bere etekina ateatzea. Baina hartuta itxi atea zorrotz izan eta 15.000 euro gaur egun behar dian bezala alde batea ja formakuntza hori ordainduta dago. Bueltan etorri zara, San Juan dagoen bezala, arrobia daukan bezala, jendea traineruaren bizkarrezurra bertako jendearekin nola osatu dagoen ikusita, zoriontsu izateko arrazoiago dituzu, Joseba. Bai, esan gaur egun klubak bizitzen duen egoera oso polita da. Oso giro polita dago. Mundu guztia bere lanari heltzen, etekina ari saioateatzen, bai arrobian, bai nesketan, bai gu, momentu honetan gauzak ateatzen nahi dira, lana ondo egiten eta etorkizunari begira itxura polita du. Bai, gure akatsak izango ditugu, saiatuko gea regularrak izaten, baino behar bada momentu batzutan ez gai izango, baino gora bera hundiegirik ez dut espero, eta nik uste dut urte polita egingo dugula. Lan eginez, bate fiatu gabe, hankak lurrean eukita, baina uste dut hori azpiko lana egina dagola eta hori ikusteke dagola.
Ederki Joseba Fernandez San Juan darren abantari, entrenatzaile eta herritarra, segi gozatzen alduzun enean, eta eskerrik asko. Vale, eskerrik asko zuei, eskerrik asko konbiatzeagatik, olako hain interesgarria sonatzen duen saio bati. Eskerrik asko.